konfesioa. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Gure herriko apaisak larun batetan ematen zuen konfesioa. Hantxe joaten ziren herritar guztiak, elizara eta bertan konfesatzen zituzten beraien pekatuak. Eta askotan gertatzen zen gure herriko emakumeak joaten zirela apaiz zahar harengana, eta hasten zirela konfesatzen beraien senarra engainatu zutela. Eta beste emakume bat joan eta berak ere bere senarra engainatu zuela. Bigarren ez. Eta beste bat joaten zen eta harek ere engainatu zuela bere senarra. 3 bider. Eta alaxe ja, apaiza, ez zekien oso ondo zer egin. Eta orduan emazteak hartu zituenean esan zien, beitu, gauza bat egingo dugu. Berriro ere zuen senarra engainatzen baldin baduzu, ez zaitezte etorri hola zehaztasun guztiak ematen. Ez zaidazue, iturrira joan zaretela, bila, eta bertako harrian irrist egin dozuela. Eta horrela, hori esaten badiazue, nik ulertuko dut, zer gertatu dan. Eta ondo da. Eta egun hartatik aurrera, larun batero, nire herriko emakumeak apaizaren gana konfesatzera joaten zirenean, esaten zieten, iturrian irrist egin zutela. Batzuk 2 bider, eta beste batzuk 3 ere bai. Eta alaxe, igaro zan denbora. Kontua da, gure herriko apaiz zaharra beste herri batera bialdu zutela lanera. Eta apaiz gaztetxo bat iritsi zan gure herrira. Eta 2 apaizei ez zieten denborarik eman, hola beraien parrokiako kontuak argitzeko, batak besteari kontatzeko. Eta alaxe iritsi zan ezer jakin barik apaiz gaztea gure herrira. Eta larun bata iritsi, konfesioa ematen hasi eta lehengo emaztea juntzan, esaten iturrira hurbila jun eta harrian erristatu zala. Eta beste bat ere berdin eta gure apaiz gaztea kezkatuta zegoen. Eta alaxe joan zan, egun batez ostatura. Ostatuan aurkitu zauen alkatea. Eta alaxe joan zan alkatearen gana esaten, jauna, oso kezkatuta nau. Izan ere, herri hontako emakumeak iturrira joaten direnean, han, irrist eta irrist egiten dute. Harriren bat bada hor, peligrosua eta egin beharko dukzu zehozer. Eta alkateak orentzun zabanean barre baten hasi zan. Alkatea bakarrik ez, Ostatuan zeuden guztiak, barre algaraka hasi ziren. Lasai, esan zioten apaizari. Hori jakinaren gainean gauz eta ez da ezer gertatzen. Lasai, egon. Eta paisak alkateari begiratu eta esan zion, lasai, ez dakit ni oso lasai egongo nintzaken. Jakizu, zure emaztea pasadan astean 3 aldiz irristatu zala harri berean. Hori entzunta ez dakit nik alkateak iturriko harria aldatu zauen edo ez, baina nik badakit gure herriko emazteak irrist egiten jarraitu zutela iturrian, 1 eta 2 aldiz, eta 3 ere bai.